bukatzera, ze lehiakide ederrak, ze lehiakide bikainak etortzen zigun Euskal Herriko lurralde guztietatik, bueno, bereziki 5 lurraldetatik, redakzioan aipatu berri didate 2 lurralde nahiko flojo ote dabiltzan edo. Araba eta Lapurdi. Gainontzekoetatik etortzen dira, eta asko, beraz Lapurtarrei eta Arabarrei deialdia. Zuek ere etorri, behar zaituzegu hemen, etorri, eta eraman zakua zuen lurraldetara ere. Noski, gainontzean, Gipuzkoa eta Nafarroa esaterako, Aitor eta Joanes, bereiek datozelako Iruñatik eta Elgoibartik, 7 saio dagoeneko gurean. Eta irabazita 16.807 euro. Aitor, aipatzen zen, jatetxe batera joan nahi dugu, beste batera, jatetxe berri bat zabaltzeko proiektu ere, hor dago, akaso? Hasia gara, bai. Planik badaukazu, benetan ari nahi, Joanes? Bai, bagabiz. Bai? Eta ze ikutu kulinario izango luke zuen jatetxeak? Postmodernoa. Postmodernoa. Lehiakide postmodernoak. Oso no, bazorte hon gaur, Hirugarren eguna, Larraitz itxaso, ze moduz neskak? Ondo. Bueno, arrasate bada purtsu bete Errepublika Independientie, bai. Lurralde propio bat. Zalatzari, bai, badako izaderi. Kooperatiba. Ondo dago, arrasate bai. Zemos Larraitz? Ondo. Begiarako gogoz? Bai. Urduri? Apurtxo bat, bai. Apurtxo bet, hasi aurretik bai, ezta? Itxaso, posik? Bai. Ongi torri, neskak. Eta Iker eta Maia lehiakide berriak, Legazpitik datozenak, eta txistulari banda bateko kide Goiz Deia izeneko txistulari taldean aritzen zarete. Bai, horia. Zer jotzen du bakoitzak Ikerzuk? Biak txistua. Biak txistua. Txistua silbota eta tabala jo daiteke eta biak txistua. Hori bai, matematik esango dugu, ze joko dute ba txistu banda batean, bestelako instrumentuak ere izan dira. Zuek kasu honetan biak txistulariak zarete, oso no, zakua irabaziko bazen dute, promesa egiten diguzue txistua joko duzuela? Ekarri marko du. Etorriko beha. Zuzu ekarri? Bueno, urrengo saiorako ez bada txistua ekarri, ze gertaliteke. Ados? Zorte hone bikote? Bagara zaleta. No, zalatari gabe. Eta zeren zale gara gu, lehiarena, astragoaz, haupazue. Txistuarekin jotzeko, Sintonia, egira ez da txarra. Ez da txarra, Leiten nahitetan eta izate dute euren banda propioa, guk txistulari banda da nahi dugu hemen. Ba, oso betorreko. Hortxe proposamena, Aitor Joanes musikarekin egingo dugulako jolas. Azte parea, gure lehenengo proba, nordu maira. Joanes, hartu leku mesedez. Filmetako soinu banda ezagunak alde baten, egileak. Bestean. Sorte hon, guazen, denpora. Misioa. Morricone. Titanic. Mancini. Pantera Rosa. Shore. Kotuz? Eraztunen Jauna. James Horner. Kontuz? Iruakatx. Dun. Hans Zimmer. Hau, Aitor. Ondo hasi garelako, misioa ongi abiatu dugu, misioa eta Ennio Morricone ondo lotuta, gero Dune ere Hans Zimmerrekin primeran lotu dugu, falta izazkigunak Pantera Rosa mitikoa Henry Mancinik komposatua, Eraztunen Jauna Howard Shorek sortutakoa da berriz, Joker eta Hildur Gudnadottir komposatzailea falta izazkigun, eta bukatzeko Titanic eta James Horner. Baina azkenean, ez da soinu banda txarrena ere, bi zuzen erantzun da, 20 puntu! Hala zerbait. Txartelarekin osatu behar zenuen, ez dakizulako. Noski. Igual hau bai. Hau bai? Txartel barik. Ikusiko dugu. Larraitz itxaso pizzazaliek. Bueno, bai. Bueno, bakarrik. Bai. Bale, bai. Nor ez da? Ja. Hau nik uste gauza universal bat ala. Arrasaten badaukazu gainera pizza egiten duen leku bat oso ona, izena ez etorriko orain? Bueno, pare bat daude, eh? Bale. Bate, Argentinarra edo den sukaldari bat bertan egoten dena, okerrez naiz? Argituko dut eta esango dizuet gero. Daznei. Igual arrasatei buruz bere baino gehiago dakit orain eta. Maira nor due? Itxaso hartu leko emezedez. Pizzek badute oinarrizko osagaiak, aman komunean, baina gero badituzte pizza bakoitzak berez egite dituzten osagai ezberdinak. Balotu egin beharko ditugu. Guazen, denpora. Antxoa. Putaneska.
Baratxuria. Pugliarra. Orburuak. Udaberria. Arraultzak. Carbonara. Osondo Larraitz. Tipula. Pugliarra. Bai. Bueno, pizzekin aritu gara, batzuk sartu dezkigu. Baratxuria eta marinela lotu behar genituen, kapritxosa da orburuak daramatzana, errukula udaberri duna, tipula pugliarrarekin ondo lotuta, arrautzak eta karbonara, antxoa eta putaneska. Bide batez, gogoratu naiz, kasolo du izena lekuak. Hori da bat. Oso ona, Bestea Eta musibar. musibar. Eta musibar. Bueno, batenetan pizza nagusi, eta zuek 3 asmatuta 30 puntu. Hora, garri. Bueno, pizza zalik eta txistu zalik gara, egingo diogu. Iker Ramaia, puntuak biltzeko momentu, hau da txarrena. Etorri, zeo zer egiten hasi, gero ja hau oberan zueta. Nordu Maira, amai hartu leko mesedez. Bueno, Iker, bestelako gai bat zuretzat. Erdigizakiak izango ditugu orain jolasteko gaia, animaliak eta erdigizakiak. Ia asmatza ditugun, guazen, denpara. Zentauroa. Aldia. Osondo. Itxaslamia. Arraia. Minotauroa. Zezena. Osondo. Ra. Arranoa. Osondo. Pazuzua. Jena. Ez? Bultungin. Jena. Papazuzua. Eoia. Osondo. Hau! Lehiaketara iritsi eta taula guztia osatu, zoragarri, Minotauroa erdi zezena delako, pazuzua erdi lehoia, itxaslamia arrainak eta gizakiak osatzen dute, zentauroak zaldia du erditik, bultungin izenekoak jena, eta bukatzeko ra eta arranoa, zuek erdi gizaki, erdi txistulari, mundial, 60 puntu! Hau! Bueno, hasi dela markagailuak dantzan, Aitor eta Joanes, dantza alaiagoak ere ezagutu ditugu, zuen markagailuetan. Beraz, ea hori pixka bat puzten dugun, isil-itxilik, nork hartuko du lekua. Aitorrek, osondo, imintzioka, marrazten, ea lau kontzeptuak asmarazten ditugun. Ados, biok prest, kontzeptuak ere bertan, denbora. Marrazkia. Pertsona, tripa, abdominalak, Ez? zabela, Bero. Imintzioka. abeslaria, humorista. Aurkezlea, humorista... Beste marrazki bat. Dinamita, azenarioa. Bengala. Hori bai, Bai. zondo, bengala. Perdón. Bale. Guazen. Gerrikoa, gerria. Bai. Gerria bai. Bale. Zondo. No, kosta zaigulako, baina lan erdiak ondo bete ditugu. Oso irudi polita etorri zait, Joanesek iradokitako tiraka, Juligan talde bat horrela futbol estadio batean azenarioa hartuta. Taldeak animatzeko beste modu bat, eta bezalde Aitor ez dela erraza, bakarrizketalariak imitatzea. Bai. Imitatzea gara. Bai, ez da? Beste maila bat. Beste liga bat, ez da Saiatu sektoria zarete, bat. saiatu Ondo. zarete. 40 puntu, bi asmatuta oso ondo. Beran, Larraitz eta itxaso, pizza kontuak eta bai, imintzioetan, ea zer moz modazen eran, itxaso joango da orduan, leku hartuta, ea ba,
puntuak daudelako jolasean, eta puntuak pilatzea komeni noskin, lau kontzeptuak bertan, eta denbora. Zer da, Larraitz? Mandua. Telebistako mandua, teklaua, ordenadorian teklaua. Bero. Arratoia, tekla. Bai? Oso no. Karratua. Amerauna. Oso Bai, no. oso ondo. Sukaldatu, arrautzie, Oso ondo. irabiatu. Jan, untetakue, maionezie. Bai, Zora garri. ze ona. Masie, ogixe, zu, pertsonie, lekue, okindegixe, sukaldie, masajistia, fisioterapeuta. Bai, oso ondo. Hau. Vale. Oso ondo. Eta itxaso abiatu berriz ere maia, esan du, nola, denak asmatu ditugu eta gozen puntua Oso pilatzera. ondo. Garri. Masaje beharrik ez. Horren beste puntuaz, ez da? Bai, masajie beti ondo. Masaje beti ondo. Beti ondo. Zegertu dauden fisioterapeutak eta okinak, Ze polita. Batzuek masa, beste gilarrak. Eta ze ona etxeko maionesi, inok ez dino zer. Ze ona. Garria. Lau, bika, hilaro gehi puntu. Wow. Bapatean etorri zait, Iñazki, Oso fana nahi. bi munduak uzartuta masaje bat maionezarekin. Bizkarra dena maioneza zigurtzi. Kontuz. Etxeko izan da dira. Zalantzarik gabe. Etxeko, ez emon idearik. Bestela ez. Iker eta Iker Amaia. Bai. Txistua jotzen bai, imintzioka, zein moldatzen da ondo. Masajiek bai. Amaia. Moldau ezak saioko gea. No, saiatu ba, hartu lekua, oso ondo. Eta ea, puntuak pilatzen hasi zaretelako eta ondo hasi gainera. Ea horrela segitzen dugun. Eta ea, zer moduz moldatzen garen lan berrietan. Amaia prest, denbora. Mina, bizkarra, gerria, ipurdia, masaia, zerbikalak, gerrikoa, Hortxe gabiz. Zu ginen, etxe bat, Ezin deiatzi. gerria, ipur masaia, Venga, bero, zer dori. gerrikoa, Bestera batera. Beste marrazki bat. balea, arraia, atuna, piraña, Ea, horrela. Venga, Iker. Hortxe gabiz. antxoa, Bai. Antxoa, bai, oso ondo. Bai, venga. Jesucristo, Hilda, gurutzatuta, katekesia, apaitza. Bai, gerriko mina. Ba, hortxe? Alundago edo. Niña falta, lumbago da. Dagoa zelako zehazki. Bai. Niña Eta falta. zehaztasunak aipatuta egia da Amaiak aurrena atun bat marraztu dela, gero antxoa bat marraztu dela. Hor ja ikusi dugu, zalantzarik gabe. Ondo. Ondo, bat, 20 puntu zuen markagailura. Hitz eskutuak orain. Aitor, Joanes, hitz eskutuaren momentua, nordu maira? Ni berriz. Aitor, hartu leku mesedez. Bortxe, bion arteko jolas honekin iaz amat puntu. Arrantzatzen ditugun, guazen denpora. Isabel, Hirugarrena. Ingalaterrakoa, Erregina. Osondo, irratia, Telebista. osondo. Zora barri. arropa, Prakak. berria, Kamiseta berria. Berba bat, Bizira. txikia, Handia. ipuinetan, Hartz. Hartza. pertsona, Aizpurutxo ez. Nola, zazio zer? Esan du bai. Hartu lekuen. Ipotxa, berbabi, Joanes, Bai. danok adi egongo gara, ezin da berbak esan, eta... Hori da. Bai, ganoraz guez. Jokoaren Bai. gakoa horixe delako.
Eta ipotxak gero izen famatuak ere aipa zitezken Tyrion, etorri zen niri esaterako. David. Oso famatua, baita ere, dena dela. Lanak bereziki ondo hasi dituzuelako, bi zuzen erantzun da, 40 puntu. Ondo dago. Bai, bagoitzak bere garaikoak eta, bueno, erreferentziak, ez du. Geratu dalako oso... Beste guen irakurri neban datue. 37 urte estrenatu zala. Aboi, Bai. hortxe David el datu. Lomo. Bai, dinot. Bai. Larraitzek bakarrik ulertu dago, baina bai. Beste daude oso konzentratuta jokoan. Larraitze bai ez egite dita denak. Ezer, 37, bai. Bai, ze 40 urte dako, zarepe. A ber, nor du maira? Neu. Haupa Larraitz, hartu leko mesedez. Bortxe, hitz eskutuak. Itxasoi asmatze ditugun, puntu Ja. asko gordatze dituztelako. Haupa neskak, denpora. Erosi, Erosketa. kas, Kas gaztaia. lekua, Azoka. Osondo. Ikain. kaka, Komunean. asko, Paso. harin, Harin, berakoa. Bai. intxaurra, Urra. izaro, Izaro Andres. bermeo, Isla. Isla. sinonimoa, Antonimoa. Ez uartea. uartea, islaren Hasi lekue Larraitz. Eta irla Bai. zuen balio? Behar dugulako justu. Claro, Horra es que- gertzetan berba, asmatu behar da Bai. proba honetan. Bai. Aldi berean eta lehiaketa horixe du bitxitik, segula ez dain beste ospatu beherakoa, bai! Oso ondo, zuzen, zoragarri, eta azkenean 3 zuzen erantzun da. 60 puntu! Nor dube, Iker Maia Maira? Ni berriz. Venga, Maia. Leku hartuko Iker ibili zarete, etxian eta? Dinot, zauen buruegaz. Ez. Ez ebes? Programa ikusi bai, baina... Hola, zatozie. Igual geratu da zerbait hortik. Ondo, vale. Ba, Maia, ia sorti dagoen guazten denpora. Latxartegi, Parkea, zinema, Banaka. Banaga. pandero, pikitixa, sinonimo, Bai. Oso ondo, trikipia, bai. argazki, makina, liburua, albuma, Oso ondo. Zoragarri. garbantzuk, babarrunak, bestea, lentejak, euskeraz, dilistak, antihistaminiko, pastillak, zertako, hotz, atxiz, paso. paso. Oso ondo, Maia, Hartu lekue. Alergia. Histaminikoa! Oso pista ona izan delako hori, Toke eta alergiak. Eta gero legazpiko antzoki batekin ere egin dugu saiakera? Bai, Nola du izena? Latxartegi. Latxartegi. Kontzertuak eta eman dituzuean, segula? bai, bai. Bai. Bueno, egia da hortik aurrera bizkor, aritu zaretela, bizkor kasu honetan txistu bizian. 60 puntu! Txalo, gero! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, un puntu. Lehenengo markagailuan, Iruña Elgoibarren, arrasaten 170 eta Legazpian 140 puntu. Ez dago ezer erabakita. Tribuaren berbak datoz, eta betiko moduan erabaki horrak izango dira. Aitor Jobanez, zaude kasasi, bator lehenengoa, guazen, denpora. Indarra, zaraitzun. Bigornia. Negartia, bastanen. Kikila. Indarra, zaraitzun. Bigornia, Negartia, bastanen. zikili saltxa, Arraitz, Indarra, zaraitzun. bigornia, Negartia, bastanen. tirrina, Indarra, zaraitzun. Bigornia, Negartia, bastanen. ketatua, Zilborra, lekeition. tirrina, Istilua. zikili saltxa, Adore gutxikoa. kikila, Oiua, irrintzia, bardozen. hau da! Alboa da zan. Negartiarekin bueltaka ibili garelako, azkenean itxasok asmatu du ketatua hori zela, eta jarraian beste 5 denera, 50 puntu! Ondo. Ikain, neskak, beste horren beste bigarren tablarekin albada. Larraitz, badator zuena. Denpora.
Edatu, zabaldu, eibarren. Aharratu. Edatu, zabaldu, eibarren. Danen gandu. Jauztia, otxandion. Goientzea. Edatu, Iker. zabaldu, eibarren. Danen gandu. Jauztia, otxandion. Txaloa. Edatu, zabaldu, eibarren. Danen gandu. Jauztia, otxandion. Akitia. Atsegina, maitagarria. Xaloa. Erraz. Aixe. Amaiera, Santagrazin. Erantzun? Bota? Goientzea. Bai. Erantzuna behar dugu. Utsa emon aurretik. Eta Vale. amaiera alegia goientzea iritsi aurretik sartu delako, bost zuzen erantzun da, 50 puntu! Vale. Hirugarren taula. Iker Amaia, Iker, zeu hasi, hasteko prest. Pasen denpara. Apetatxua bezkoitzen. Trentina. Apetatxua bezkoitzen. Kanpixa. Ganora nabarnizen. Gabontza. Aitor? Apetatxua bezkoitzen. Kanpixa. Ganora nabarnizen. Zalgia. Apetatxua bezkoitzen. Kanpixa. Ganora nabarnizen. Hilda. Larraitz? Apetatxua bezkoitzen. Kanpixa. Ganora nabarnizen. Trentina. Negarzotina. Zalgia. Apetatxua bezkoitzen. Kanpixa. Ganora nabarnizen. Trentina. Negarzotina. Zipa. Eta hirugarren taula honetan ganora gehiagik ere ez dugu izan, azkenerako bi zuzen erantzun ditugu hori bai, Larritzek eta Itxaso kasu honetan, bi zuzen erantzun da, 20 puntu gehiago. Markagailuak, nela geratu zaizkigu. Aitor Joanes, 100 puntu zen markagailuan, 240 puntu Larraitz eta Itxasoren markagailuan, Ikerrek eta Maiak 180. Eta alda, zer den hau, bi albiste, bata txarra, Aitor eta Joanesen ibilbidea amaitu dela hemen, bueno, sekulako errekorrak egina, miluzeko zakurik potoloena eman, txalo bero bat, beraientzat. Bai, Zakurik potoloena eman duzelako, eta hori nion albiste txartzat, albiste ona izango da, aurrerantzean aukera izango dugula jatetxe postmoderno berri batera joateko. Adibidez. bueno, zazpi saio esango dugu Aitor Joanes, zederra zuekin egote, Aitor, ze moduz, bigarren ibilera hau miluzen? Aurrekoa baino bea. Obexeagoa, baina... Emankorragoa baitzat bai, ez da? Bai, hori bai. Eta oso gustora. Joanes, esan dugu, baina 6.807 euro eskuratu dituzu harin esaten da, hori bestak beste ibilizera, Joanes Aratona munduan bebai eta baliogarra izan zen, zakuaren momenturako. Bai. Eta eskerrak. Zer moduzko esperientzia izan da, Joanes? Ona, ondio urduritasun ez da juten, hemen egunero etorrita, baina bueno. Penakin, baina iritsi biazan momentu hau ere. Izan da urduritasun eta pena ona, Bai, sikiera. hola, gu posikoa, ja. Earki dikote, Gu mila oso esker. postik bebai, zuek hemen izatigaz. Eskerrik asko! Bai, eskerrik asko. Eta aurrera segi aurretik ilazki, Esan. hausnarketatxo bat, badakizu zer den zuk, eta begira ze kontzeptu den, hizkuntza bipolartasuna? Azalduko dizut. Esango nuke bai ez. Bai, ez da susmoren bat badaukazu. susmoren bat bai. Hau da, Euskaldun elebidunoi gertatzen zaigun zerbait, askotan, mezu kontrajarria jasotzen ditugula. Euskaraz zerbaitek zerbait esan nahi du, eta gero itzulpenean, kontrako adirazi nahi dutela ikusten dugu, esaterako. Eta hau, Plentzian gertatu da, Plentziango udaltzaingoak, zera esan du, Euskaraz, bulegoan egonez gero, deitu. Eta erdaraz, kontrakoa, en caso de no estar en la oficina, llamen. Orduan, antxe geratzen zara, horixe, hizkuntzaren bipolartasun hori pairatuz, eta ez da kasu bakarra, bigarren bat ere badugu, Garbera merkatal zentrotik iritsi zaigulako, bertako komun bateko atean, honakoa jartzen duelako, ate automatikoa, hori euskaraz, bultza irekitzeko, eta erdaraz ere ate automatikoa da, baina ez dago bultza beharri zabaltzeko. Orduan geratzen zara, eta kasu honetan larriagoa da, ze komunera sartu nahi duzu, baina ez dakizu nola, bultza egin behar da, edo ez, atea automatikoa da, edo ez, hizkuntz bipolartasuna. Betiko galdera da, ez da inor esateko. Bai, ez da? Mesedez, horrela bai edo beste batera? Ba, ez da inor. Erlantz eta Lorea berasategiri eskerrik asko zazpikiak Hori bai. bilatzearen, zuek ikusi onelakoak eta helerazi gauri gustora hartuko ditugutan. Bigarren fasera goaz. Mundial. 0 points. Bueno, Larraitz, Itxaso ez dago barazorik, ez da?
Zerotik hasteko. Oinguen aurrekoen mantenirute guretako mesere. Ja. Baina, bai. Beti ez dela mesedetan izatez. Posik. Bai. Posik, aurrera egita, Ikerretamaia ja leku hartuta. Bueno, jolasteko momentu iritsi da. Ondo. Birikoteak. Venga, ondo pasatuko dugu. Eta mesede, noski kasu honetan, beti bezala xela, arraiteta itxaso, ahalik eta definizio gehien pilatzea, puntu gehiago lortzeko bai, definizioetara goaz. Kokatu dugu geure burua, zondo, betaurrekoak ere jantzi ditugu, biokprez beraz, ea ba, guazen. Aldekoa ez den epaia. Aldeko ez den epaia, kontrakoa, pues, ez dakit. Ibatzor. Bai, epaiketa, ez... Paso, ez dakit. Hori da, kritika. Ideia eta usten multzoa. Postxe, bai? Ideia, ideilo... Ide, ondo hasi gara. Ide, o bat ere badago. Usten multzoa. Ideologia. Bi gauzen bateratzea. Elkartzea. Beste modu bat. Bi gauza bateratzea. Elkartze. Ez. Itz oso ezaguna, Elkartua. Ezkontza. Nekazaritzako edo abeltzaintzako lurrak dituen etxea. Baserria, etxola, etxaldea... Etxaldea, bai, oso ondo. Norbaiten eriotzak sortzen duen atxekabea. Dolua. Zantzartu? Bueno, kostata, hasi gara motorra berotzen bat, 10 puntu. Venga. Ikerretamaia ikusi duzu, egin beharrekoa zer den? Bueno, aukeran, definizio gehiago pilatuko bagenitu, hobe, soka lutzatzeko. Ados, biokprez, txanaka, Ikerrekin hasita. Denbora. Zura ebakitzeko erabiltzen den tresna. Zura ebakitzeko. Zerra, ez. Ez, iba dauga hor. Beste bat. Aizkora. Gogortasunik gabe epaitzeko joera duena. Gogortasunik gabe. Bigoin... H bat, zerk izan dezake H-a? Biosbera da. Hortz eta aginetako eritasuna. Bai, Iker? Bota motel. Txarra. Nekea arintzeko hartzen dugu? Nekea arintzeko. Nekatuta zaude, ze hartzen duzu? Atxedena. Atxedena, oso no. Eta, Atxeden hartu dugu bat asmatuta sikiera, Lasai du ez, inorrez molesta. Beste bat, venga, 10 puntu. Lasai, atxeden. Baleki. Eroglifikoak, puntuak behar ditugu. Bitu gure markabailue. Ia sokatirerako zeukikun. Ia ikusten ez dela. Ikusi bez. Bueno, eroglifikoetatoz, horretarako, puntuak pilatzeko. Prest, neskak, goazen, lehenengo badator denpora. Alkandor hori ez da bat ere. Desentea. Aupa. Oso ondo larraitz. Bai. Ederto larraitz. Desen eta te bat. Desentea. Ez dakit erogli hori zerk eman dion inspirazioak asunetan, baina hemen miluzen jantzi izan ditudan alkandora bat zuengatik. Zan didate hori, okerragoak ere bai. Nazue geldituko, Segiko dut alkandora jazten. Kritikak. Hori da, onak ere izan daitezke, Onak ere izan daitezke, kritikak ala ere bitu. Gaur oso guapo zauz? Bai, ez da? Zerrik asko, txalo eroa. Beste eguneko alkontarioa soño, gehiago. Bai, beste estiloa, hau da polita. Bigarren eroglifikoa, denpora. Ze izen buru du? Aste bai? Aste eta obel... Obeliskoa da hori kenduko. Asteriz eta obeliz? Bai, oso ondo. Oso ondo. Asterizko bat ikusten duen eta obelisko bat eta kokenduta, asteriz eta obeliz. Bale. Bikain. Ze barretxu da hori?
Ze barretxu da hori? Oi, posik, ez Ba- Zuek ere hartu Musiko duzue- egiten dago asmatziek. hartu duzue pozima magikorik edo eroglifikoak asmatzeko? Gure bai. Bai, ez da? Gure bai, balego. Hemeko kafi edo. Ba, sosetako balizko. Hirugarren eroglifikoa da, denpora. Gipuzko herrialdean, Zu, bai? Zumarraga, Bai? Oso ondo! Zu, keinua, bikain, marra bat eta ga, Zumarraga, bikain. Eta zuek ere pozik eta alai egoteko moduan hirurak zuzen erantzun da, 80 puntu! Oso ondo! Oso ondo! Bueno, asko gustatzen zaigu eroglifikoek asmatzen dituzuenien. Beste saltxa bat. Zain zaigu lehiakideak pozik ikustea. Bai, beste saltxa bat, da. Orduen Iker Amaia beste beste egin beharko dugu. Geu gaitxik, geu posteko. Bai. Prest? Bai. Guazen. Denpora. Azkarrago joateko sartu, tur baderantzuren zati, Azkarrago joateko sartu. Zugea. Turboa. hori bai. Oso ondo, bai. Turra, frantziako turra, tur, eta sugea baino boa bat ikusten genuen turboa. Bale? Iker zer, sugeetan aditua ez? Batez. Eta kotxetan ere ez. Kotxetan ere. Txistua baita, listo. Bai. Batxizte dago lekuen, zoriontasuna dugu. Bigarren eroglifikoa, denpora. Azkenean lortu duzu, Kua, no seke. Kua, Eunduko. zer, Urte. eun zer da. Mendekua. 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 Bale, bai. Egun urteko tartea mende bat geneukan, eta ateak kua, mendekua. Kua. Bale. Gustatu zaizu? Oso Zeba? polita, eroglifiko. Bereziki, zergaitik. Asmatu egin dudalako. Eta asmatzen ditu dana gustatzen dezkigu. Besteak ez hainbeste, uste dut oso orokorra dela sentsazio hori, ezta? Asmatzen Bai, dituguna bai. gustatzen dezkigu gehiago. Ia hirugarrena. Ea ba. Denpora. Zer atera du? Kakin, inkak. Bika. Bale, hor dauz piezak. Bika. Bikain. Bale, bale. Hortxe zer piezak bikain. Bikain, bale. Polita, eroglifikoa eta azterketetan ere irakurtzen zenuenean bikain. Honiakin lagunen gatik eta, baina. Ze sensazio polita. Zuek ere bikain, hirurak zuzen erantzun da, 80 puntu! Badago tensioa hemen, Ai, bardin dute, Bardin dute gu, Eta soka ere luzatzen hasi dela, baina badatoz esaldi bihurriak, eta maitu dira berriketak hemen. Begira, orain betaurreko jantzi ditu ja mundu guztiak. Ja, miopeak ez direnak ere behar dituzte esaldi bihurriak antolatzeko, bokalak ere izango dira. Biok prest? Bai. Larraitz eta itxaso, guazen ba, lehenbizikoa denboran. Erloju, Ez, emeretzi. emeretzi. denda. Urterekin, erloju denda erloju baten, denda batean, batean, Aritu zen lanean. aritu zen lanean. Ahí va. Oso ondo. Ze ona, errikuen da, ze politxe. Bai, Bai, Pizka aspergarria egoa, ez. Erra izan behar da. Egiten zaiz, Bai, ezta? oso presente daugazu denborarena. Zan dut, Ja, bai, faltatzai ateratzeko. Eskulanak eta konpondu, Ja. erlojuak eta... Bueno, ez, baina gaur, digitalekin igual galtzen ari da hori, ezta? Hori be bai, Bai. bueno. Bueno, lehenbiziko oso asmatu ederra dugula. iruditu zait, bai. Hortxe dagoela, eta hori importantea, ea bigarrena ere, badatoz bokalak, denbora. batek, baino Batek, gehiagok baino gehiagok ezagutu du Nafarroako Herribera, Herribera, ura, ez da U, Hori, ez da O, ara, Ald, Ari esker. Ari esker! Oso ondo, neskak. Oso ondo. Ez ere, Aldean bikaina bai, Hau, hau. bat erantzun besti laguntzen, oso ondo. erloju baten mekanismoa dute hauek ere, ez da? Oso fina, oso zehatza, ea hirugarrengoan ere mekanismo hori mantentzen dugun, denbora. estropadekiko. Estropadekiko, zaletasun, zaletasun, handia, dago musikari, honen, Honen, jaioterrian. Vale, ya está. jaioterrian, sono. Vale. Vale. Vale, ya está, entzun da hor, Badago. Badago? Badago. Salda badago. Salda badago. Hemen ja, zigara Baina usaitzen. komeni lauak kaso. ondo erantzutea. Bai, bai. Zuek zentratuta laugarren esaldian. Bai. Ados? Ea ba, denbora. bere Bere abestiak entzutean, abestiak entzutean,
Zuberoarekin maiteminduta dagoela. Konturatuko zara. Hau da. A ber, gauze bat. Badakizun gitxi gora bera, zeri buruz da? Bai, ez da, beti ere. Lau bikainen 20 puntu, eta neskak, arrastoak. 19 urterekin erloju denda batean aritu zen lanean, batek baino gehiagok ezagutu du Nafarroako herribera, ari esker, estropadekiko zaletasun handia dago musikari honen jaioterrian, bere abestiak entzutean zuberoarekin maiteminduta dagoela konturatuko zara. Nor da? Benito Lertxundi. Benito Lertxundi, ikuste ezagun. Erra, komodina. Osondo. Haze irudia, Benito Lertxundi erloju denda batean lanean. Ze derra, ze datu. Hola bat konpondu ezin duela desesperatuta. Lokoarekin atzea. Polita, irudi polita, ez da? Polita esaldi guztiak asmatzea, Iker eta Maia, jabetu zarete, ez da? Ea beste egiten dugun. Hau etxean, probatu duzue, entrenatuta zatuzte? Etxean zailago ematen du. Etxean zailago ematen du? Asko zabet orduen. Bueno, señale hona. Beti entzuten da, etxean errazagoa da irudi. Zuek kontrakoa. Ea bat orlemizikoa, denbora. Hainbat. Ez. Aurrentzat. Eta helduentzat. Aurrentzat. Eta helduentzat izan daiteke. Eta aurrentzat. Izan daitezke. Aurrentzat. Izan. Ez. Hizkuntzatan. Daude, edo. Edo, aurrentzat, edo. Helduentzat. Izan daitezke. Eta hainbat. Hizkuntzatan. Daude. Oso ondo. Haupa. Erra. Oso ondo. Hori etxean elukete asmatuko igual. Baina hemen bai? Hemen bai. Oso ondo. Basegi ez daun horrela. Bigarrena, bokalak. Denbora. Festet. Ez da fes. Fisikako. Fisikoki. Fisiko, eta hota gero beste bokal bat? Fisikoak ez. Ez ezik. Gure. Ez da Garen. Gaur egun. Oi. Elektronikak. Ez dugu esango berba. Baina uste dut, topatu dutela beraiek ere. Vale. Xilpean hortxe jarretze dutelako, esaliak osatzen. Ea hirugarrena antolatzen dugu. Biok prest, denbora. Oparitzen. Ez. San Jordi. Ez. Katalunian. Ez. Egunean. Arrosekin. San Jordi egunean. Ospatzen. Arrosekin. Katalunian. Ez, arrosekin. Batera. Ospatzen dituzte, San Jordi. Oparitzen. Dituzte. San Jordi. Ez, Katalunian. San Jordi egunean. San Jordi egunean, hori bai. Osando. Larri ginen, Larri ginen, baina sartu da hau ere, Eta ja, pistak ere buruan. Bai, esaldi honek ateratzen du barruan daukadan guztia. Benito bezala, Eko naiz ni ere. Laugarren asmatzen baduzue, Benitoren horroa egingo dut. Ados? Ados. Eta asmatzen ez baduzue, ere bai. Ebora! Batzuek. Ez da hil, ez da hil. Batzuek altza. Altzari. Altzari. Altzarietako. Vale. Ni gustora, baina. 60 puntu zen markailura. Eta arrastuek. Ikerra Maia. Aurrentzat edo helduentzat izan daitezke eta hainbat hizkuntzatan daude. Arrosekin batera oparitzen dituzte Katalunian San Jordi egunean. Zer da? Liburua. Ikus dezagun. Osondo! Komodina, osondo. Eta komodina ere eskuratuta bi aldetan. Larraitzek eta Itxasok 220 puntu eta komodina. Ikerrek eta Amaiak 160 puntu eta komodina. Bale, ez du aurre ikusiko dugu, ia finalera. Zebikote, iristen dan, bere ala jakingo dugu, sokatirera goaz. Iker Amaia, denpora askori galdu barik, aldala. Txanda pasak egiteko be, azkar hartu, eta azkar erantzun, komodina erabili nahi zuienien. Zorte hon, guazen, denpora. Zein animalia, espezietakoa da, Kriaxera Euskal Herriko bertako arraza. Paso. Atea, nola deitzen zaio pultsio elektriko zibiltzen den hiri barruko trenari? Metroa. Tranbia. Asiako zein herrialdetan jaio da lehenengo Artikoko otxoklonatua? Paso.
Txinan, triangelu isozele batek zenbat alde berdin ditu. 3. 2. Ze aktori bizkaitar ezagune kolaboratu zuen Han Etxegoien abeslariarekin ez da ez kantuan. Komodina. Itziar Ituñok. Erabili dugu, erabiltzeko beharra bazegoelako. 95 puntuk alde egin digutelako bestaldera. Larraitz eta Itxaso nabarmen nagusi, eutsi puntuei. Neskak denpora. Zein eskultoro estatu batuarren lana da Bilboko Guggenheimen dagoen laberintoa? Paso. Richard Serra, nola doizen Euskal Herriko gazteei ahotsa ematen dien edabide digitalak? Paso. Klak, zer dira lurrikarek sortzen dituzten olatu erraldoiak? Tsunamiak. Osondo. Arrasateko tsunamia, puntuak batera eta bestera garraiatzen, momentuz eurak nagusi, baina Iker Amaia oraindik esan bezala ez dago ezer erabakita, beraz saiatu batez ere, denborarik eta beraz punturik ez galtzen. Guazen denpora, zenbat garro ditu olagarroak? 8. Osondo. Larraitz, Itxaso, denpora. Ze gaztamota da pizza guztietan oinarrezko osai gisa erabiltzen dena? Mozzarella. Osondo. Iker Amaia denpora. Londreskoaz gain, estatu batuetako ze maratoitan izango dute kategoria propioa atleta ez binarioek. Boston. Osondo. Garrantzitsu hau, Zuzen erantzun da, denbora geratu da, soka norabidez aldatu, minutua daño gutxixiago. Sokatira burutzeko Larraitz eta Itxaso, puntu asko bai, eta komoina ere badaukazue, gogoan izan. Neskak denpora, zein izan zen espaziora bidalitako lehenengo satelita artifiziala? Paso. Sputnik, ze forma geometriko du Nepalgo banderak? Triangelua. Osondo. Iker Amaia denpora, zein da Erroma eta Greziako zibilizazioak aipatzeko erabiltzen den izendapena? Paso. Klasikoa, zenbat laurden falta zaizkio osorako erdi bati? Bi. Bai. Txarra bida, ze bertsolari zen Urepeleko ertzaina? Ramon. Salvador, nor zen Ken Zazpi musika taldeko abeslaria? Inaut. Elorrieta. Elorrieta, osondo. Eta askotan gertatzen da hau batek erantzun bat besteak bestea, lehenbiziko hartzen dugu kontutan, eta gertatu da kasu honetan ere. Beste puntu mordo bat, beste aldera joan dena, 27 segundo, eta komodina oraindik ere hortxe, Larraitz Itxaso erabiltzeko. Guazen, neskak, denpora, zein da hitzen jatorria aztertzen duen filologiaren adarra? Etimologia. Oso ondo. Iker Amaia denpora, abenduko ze egunetan hasiko da urtengo Durangoko azoka? 4. Bost. 7. Zein da egan egiten ez duen hegaztirik handiena? Ostruka. Ostruka. A ber, zitere, 4, 5, erantzun bat behar duguk. Baina tira! Geratu dela denbora, 12 segundo, eta Larraitzak eta Itxaso gantza, ez dute komodinek erabili nahi. Zu ikusi. Neskak denpora, zein da Uemako kide den Arabako udalerri bakarra? Aramaio. Oso ondo. Baiarako. Iker Amaia, guazen denpora, zenbat egun izango ditu otsailak 2023an? 8. Oso ondo. 4 segundo besterik ez. Seiko duzue, egozkor. Komodina gorde ezkero. Ez, hementxe bukatzen da, Garrantzitsua, badezpada, bukatu beharra dago galdera irakurtzez eta gero erabili. Neskak denpora, ze koloretako etxean bizi zen Frida Kahlo? Komodina. Eta denbora, gainera, ondo! Urdina esan. Etxe urdinean, etxe urdin zora hori horretan. Bazekite larren komodina erabili dute, eta ondo erabilita, Larraitzek eta Itxaso 221 puntu, Ikerrek eta Amaiak 59. Oso ondo. Bueno, kale jiran eta lan pospozik juteko modunez, baina bai, miluzer etorri, eta, bueno, sekulako lehi eginda. Hemen, sokatira apurtxu bet. Bai, flojo. Apurtxu bet galdutre, Bueno. bai, Iker Amaia esan moduz. Estrenue. Bai. Ondo. Guztuek ez oso gustora, urrengo ikusiko gara. Gero arte! Azte sokatira ikusi dugun nagusitasun osoz Larraitz eta Itxaso finalera basailkatuta. Giro polita izan dugu gainera sokatiran, ez da? Besteak beste, badakizu zergatik? Gaur etorri delako publiko ausarta, publiko gaztea, publiko ekintzailea, ikasbideierako dirua bildu nahi dute. Badakizu nora joateko, Nora? Jaski? Marina Dorrera, ez da broma, Donostiako ekintza ikasto bat ditxo! Marina Dorrera!
Batxilergo bigarrena. 2022, Marina Dorrera, bakoitza ditu bere ametsak. Zuek izango duzue zakua irabazita beste ametsen bat. Momentu zegia lanak oso ondo eginda, 321 puntu, beraz, euro irabazi duzue. Aurretik irabazitako guztiei gehituta, badira ja, 753 irabazitakoak. Baina argi, ze zakuan jokoan ditugu gaur, 2.167 euro! A ver, entzuten da? Zakua. Ondo? Zena pixka sinfonikoa gaurkoa. Oso sinfonikoa. Hau batzuek, Orain ubertu dugu zergatik Marina Dor. Guazen. Zakuaren bilagoaz. Larraitz, itxaso munduko hainbat hiri bizitatuko ditugu gaur. Eremuak. 4 ordu, 5 ordu, 6 ordu. Euskal Herriarekiko duten ordu aldea asmatu beharko duzue. Urtean zehar aste batzutan aldaketaren bat izaten da, guk aldatu berri, gero beste momentu batzutan beste sasoi baten aldatzen da, baina orokorrien, normalien, ordu aldea. Hiriburu hauetatik Euskal Herria. Bai? Montreal. Seira. Nueva York y Bai, Seira, Montreal, Seira. Ui, parkatu, bai. 6 ordu. 6 orduko aldea. Nik hori Nueva York bakarrik. Urrangoa. Zazpibe esango nauke. Habana. Habana gertutxu. Bai. Portxo bat. Baina bost igual. Ez asko, ez? Bai. Bost. Bale, bost. Naiz da, Nueva York dagoen, bai, Ja. Urrangoa. Ze horregon da. Caracas. Bale, Venezuela. Hori dau, Brasil noruen lau ordu gutxi hau dau. Bai. Bai, ekialde dau dau. Orduan. Bai. Lau. Zango nuke baietz. Nuke Caracas gelditzen da barruen, Bai, nik ez toki direi, bez. Zeuke. Ez que Brasilen Bai, hori bai. New York. 6 ordu, hori bai. Hori da dakitxeten bakarra. Rio de Janeiro. Rio da lau. Bai. Bai, eta Caracas ez dakit barrura hau dauen eraz. Bale, noie. Bai, zeu. Zango nuke baietz. Ez que, karo, Brasil bera kontinente badan, bere horretan. Daka. Onda daka. Hori Asian, nik uste hori beste kaldera fabio. Onda. Txoken nati dei, bez. China ez dut ustean. India, ez. Malasia. India? India bostordura igual. Bai, Jarriko bostura. venga, bostera. Arte dakin onda. Eta azkena. Buenos Aires. Buenos Aires. Uri nau. Bat gutxi hau Rio baino, esango nuke. Bat gutxi hau, a ber, baina, dau, Ego Amerikan, beste puntan, eta Nueva York sei badauko. Ja, baina Ego Amerika trampa da, Bai, osea, gelditzen da mende baldera hau. paraleloa. Esango nuke Buenos Aires. Bost. Itxoi. Nixi esango nuke, baina, bueno. Ba, igual, xe. Venga, Larraitz, kasu notzu. Bueno. Esto es ondo ingo niri Bere guztiak kokatu ditugu, ze moduz? Ebili gara? Daka ez dakigu non dauen, eta Caracas. Daka Bangladeseko hiriburua da. Bangladeseko hiriburua. Beitu. Vale, Bangladesh. Ni Nueva York bakarrinak ixe. Bueno, eta Montreal izen bidalako Nueva York Bertan egon da, xau. esate batera, New Yorken egon zarete, galdera? Ni bai. Azuez? Ni ez. Hauzen nagoen batera egon ginela. Ez. Vale, bai. Zerra, Bai. Guau. 6 ordu? Zuzena da? Bai, hori bai. Bai. Haitu zen, 6 orduko aldea, aldi beren esaten dela, lorik ez duela egiten iriak, beraz, alde hori ez duzuena barituko akaso. Montreal. Zalantza barik, erantzun didazu, itxaso. Hombre, euntxe zalantza hain jote, baina New York Parien edo geldituko da, edo inkluso mende balderatxua. Bai, ez? Orduanik aurko, baina karo 7 ordu ez dau. Montreal, 6 ordu? Sondo, Quebeceko hiriburua, da 6 orduko aldea daukagu beraiekin. Buenos Aires, 6 ordu. Jarri dugu bai, Argentinako hiriburuarekin, Euskal Herriko alde hori. Zalantzan egon zarete, 5, 6, horregon da, zalantzia. Bai, Brasilbek badakit ordu gutxi hau daukela, baina Buenos Aires hartzen da mende balderatxu hau. Ez dakit, eske, Amerikako mapa trampa bada.
Buenos Aires, 6 orduko aldea Euskal Herriarekiko? Buenos Airesek eta Rio de Janeiro 5. Caracasek eta Habanak 6. Eta Dakak 4 orduko aldea. Eta kaso, Benito Lertxundiri eskatu beharko diogu erlojuak ere sinkronizatzeko eta konpontzeko. Larraitz itxaso egia da, orain arteko lanak ondo egin dituzuela. 753 euro ja pilatuta, eta puntuan urrengo saiora etortzeko aukera ere bai. Ados? Zerra, zuekin egotien eskak, zerra zuekin egotien etxekoak, bihar arteago.